Bilbao Exhibition Centerreko 1580 metroko fatxada egitura erdigarden eta metaliko batez estalita dago, gure azala alegia. Poroak, eskatak, urtaroek aurrera egin ahala aldatzen diren koloreak. Duela 17 urte estali gintuzten azal horrekin, eta arrezkero moldako, erresistente eta malgua dirau, gizakiena bezala. Azalak, gainera, inguruarekin konektatzen gaitu eta memoria du. Bertan gordetzen dugu, hain zuzen ere, aurten gazte, heldu, profesional eta publiko orokorrari eskaini dizkiegun jardueren oroitzapena. Egoera zaila izan bada ere, haiekin gozatzeko eta espazioa partekatzeko aukera izan dugu, modu seguruan eta gure protokoloen babespean. Bek izan da, istorio, berrelkartze eta une garrantzitsu askoren erdigunea, eta gure areto txikienetatik atrioaren bi aldeetan banantzen diren pabilloi handietaraino, energiaz eta bizitasunez bete dira horiei esker. Azterketak, biltzarrak, azokak, kontzertuak edo ekitaldi eredu berriak egiteko konpromisoa hartu dugu, eta aldi berean, herritarren eta haien kezken zerbitzura egon gara. Gizartearen konfiantza sentitu dugu, eta gizarte horrekin jarraituko dugu berrikuntzan, teknologian, kulturan eta aisialdian aurrera egiten. Pasioz eta etorkizunez betetako industria batean balio esperientziak sortuz. Zorionak Global Exhibitions Day egunean.